Egunon guztioi eta eskarrik asko etortziarren bertaratzearren gaur etxan areto honetara. Aurtengo egitarauaren zehetasunak parkatu lehenengo eta binire ahotsa, ze daroat esamarregun ahotz istrina honegaz, baina bueno, bagoaz. Aurtengo egitarauaren zehetasunak azaldu aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet jai hauen ospakizuna posible egiten duten pertsona, talde eta eragile guztiei. Jai batzordea, herriko kultur eta kirol elkarteak, merkatariak, ostalariak, bizilagunak, udal langileak, zuen lanarik gabe, ezinezkoa litzateke jaiak ospatzea. Beraz, eskerrik asko guztiei azken asteotan egindako lanagaitek. Gaur bertan, hasiko da gero erakutsiko dugun programaren liburuzka etxeetan banatzen. Eta honen inguruan, aipamen berezia egin nahiko nuke, aurten herriko ikastetxeekin egindako elkarlana. Arkalaz egindako lana. Eskuartean duzuen liburuzka horretako marrazkiak, barrukaldien agertzen dizan marrazkiak, herriko eskoletako 3., 5. eta 6. mailako ikasleek egin dituzte. Benetan oso politak dira guztiak eta berezia egin dute aurtengo jaietako programa. Aurten beste nobedade bat dakar programak. Amoribi eta Etxanoko auzoetako jaien egitaraua batzen da bertan. Datagaitik kanpoan geratu direnak, ze batzen dira asteburu honetan Larrako jaiak dira. Larrako jaietatik udan diesenak, horrek batzen dira gaur aurkezten dugun programan. Datagatik kanpoan geratu direnak, datorren urtean, urtarrila inguruan ataratako zornotzan jarduerak liburuzkan atarako ditugu. Gureak jai parte hartzeaiek, inklusiboak eta irekiak dira, zornotzarrekin eta zornotzarrentzat. Arkalaz antolatutako jaiak. Aurten aur eta gazteengan jarri dugu arreta eta azpimarra haiei eskainetako egitaraua zabaltze asmoz aurrerago koldok azalduko daben moduan. Programazio zabala osatu da. Aur, gazte, heldu eta adineko pertsonen gozamenerako. Guztiok baitugu gure tokia herriko jaietan. Egitarau oparoa eta jai egun ugari ditugu aurretik. Lagun artean, familian, gozatzeko errespetutik eta berdintasunean. Argia beti zeten naz nahiko argia puntu honetan, baina argia izango naz puntu honetan. Ez dugu eraso matxistarik onartuko. Erasorik gabeko jaiak nahi ditugulako. Emakumeak libre eta seguru senti gaitezen nahi dugulako. Espazio publikoa gurea dalako. Eta jaiak gureak direlako bai. Udaletik indarkeria matxistarik gabeko jaien alde lanean dihardugu. Zentzu horretan gogorazi nahi dut gune morea bat jarriko dugula Zelaieta eta Zubiondon informazio, harrera eta aholkularitzarako. Emakumeak eta herritarrak oro har indarkeria matxistaren inguruan kontzientziatzeko gunea izango da hau. Gune hau herritarren eskura izango da uztailaren 15, 19, 20, 24, 25, 26 eta 27. Gabeko 9:00 goizeko 4:00 arte. Eta indarkeria matxistaren bat jaso eskero laguntza eskatu ahal izango da bertan. Bestalde, herritarrek hainbat telefono zenbaki ere izango dituzte eskura. Edozein intentsitateko eraso matxistaren biktima diren pertsonak eta barriro dinot edozein intentsitateko eraso matxistaren biktima batek 64645 telefono zenbakira deitu ahal izango dute. Uztailaren 14, 15, 19, 20, 24, 25, 26 eta 27. Ertzaintzaren telefono orokorrak, udaltzaingoa eta emergentziak, eta Zatebiren 900 eta 111 zenbakia. Eusko Jaurlaritzaren telefono bidezko arreta eskuragarri daude baita ere, 24 orduz urteko egun guztietan. Beraz, izan daitezela guztion gozamenerako egunak eta nagusitu dadila jai giroa gurean. Jai zoriontzuak opa dizkiet Zornotzar guztiei zuei bebai. Eta orain bai, Koldo Bilbauri emango diotitza egitarauaren berri emateko. Eskerrik asko. Egunon dan hori, eskerrik asko Airoa. Eta eskerrik asko Garita Larrako ordezkarioi. Alkateak ondo adierazien da moduan gureak jai parte hartzailea dira.
elkarlanean antolatu direnak udalerriko pertsona eta talde askoren parte hartzeagaz. Pertsona orori zuzendutako eta pertsona oro kontuan hartzen dituenak. Beraz, udalaren izenean eskerrik asko bai antolaketan eta baita egunean jaiko egun diferentetan parte hartuko daben langile, teknikari eta elkartiei. Eta hortengo programazioa, tradizio eta berrikuntza uztartuta dator. Jaiak, badakizue, uztailera 15 hasiko direla, arratsaldeko 8etan, txupinazoarekin eta pregoiarekin. Eta hortengo txupinazoa eta pregoia Larrako eskolak. Emango dau, ikastetxearen 50. urte urrena dela eta. 50 urte ez dira egunero betetzen. Eta beraz, pregoiar eskolaren esku utzi da. Egindako lanaren eta ikastetxean udalerrien izan duen hezkuntza ibilbidearen aitortza gisa. Aurten ere kontzertuak eta kultur jarduerak izango dira, edo izango dute pisu handi bat, guztira 3 kontzertu egongo dira, besteak beste, Gatibu, Esnebeltza, Izaro, Kaotiko, Mikel Urdangarin, En Esencia, Benetan B, Sune, Tanzungeiras, Edonia Karo eta Nils Van Tat. Hauei, Megastar FM irratiaren eskutik bereziki gaztei zuzendutako kontzertu ugari gehituko zaizkie. Eta urtengo kontzertuen egitaraua herritarrekin elkarlanean egiten da. Joan den urtearen amaieran galdetegi bat helarazi jaken herritarrei eta hauen proposamen eta iradokizunak jasota biztanle guztien interesak eta gustuak islatzen dituen jai programa bat diseinatzeko helburuagaz. Eta herritarren proposamenei erantzunez, beraz, hainbat musika estiloko kontzertuak izango ditugu. Herri eta kirol jardurak ere ez dira faltako, ala nola, eskolari txapelketa, herri jasotzaileak, pilota partidu profesionalekin, edota Zornotza Gol txapelketa mistoa. Eta berrikuntzak aipatuta, alkateak adierazi da moduan, arreta berezia ukingo dabe, jarri dugu aur eta gazteengan. Aur parkeaz, kalejira, gazteen jinkanaz, hortik aratago, lehen aldiz aurrei zuzendutako kontzertua ere eskainiko da. Benetan be, taldearekin, batetik bestera emanaldia, Zelaita parkean izango dugularik. Eta lehen aldiz baita 14 urtez azpiko eta 16 urtez azpiko eskei txapelketa bat izango dugu zuzeneko musikarekin, Astapen eskola eta tailerragaz. Itano ikastaroa ere aipatu gura geunke, lehen aldiz egingo dalako, eta motorren topaketa bat ere eukiko dugu. Horrek izango dira beraz, aurtengo berrikuntza nagusiak. Ikusten dozuenez, programazio anitza eta guztien gozamerako eskaini duguna. Eta prentzaurreko amaiera emateko, Larrako eskolako ordezkariari emango dutzegu hitza. Leire mesedez, eta aipatu, parkatu, aldaketa txikitxoa dago programan, jarrita dago Zornotzako txapelketako partidua 20 dala, baina aldaketa da 21 batera eroango dugula. Bale? Datorri, bai, mesedez. Eskerrik asko Ainoa eta Koldo, eta eskerrak emon Zornotzako erakunde guztiei, batzordekide guztiei, larreari emotearen aukera bere 50. urte urrenean pregoia emoteko. Esan dozuen moduan, herriko jaiak pertsona guztientzako dira eta gure eskola danontzat eta danontzako danonetan. Eskerrik asko eta galderan bat badeko zue, hemen hau erantzuteko. Eta bestela, bai, esan. Zelan zauzia juratu urduri, azkenenako, eta zelan jaso zenuen albiste pozgarria? Bueno, jaso gendunean, egia esan, kriston harriduragaz jaso gendun. 50. urte urrena ospatzen egon gara ikasturte guztian zehar, eta hasiera baten ez gendun espero naiz eta gure artean egia da baten bate komentatu ebala. 50. urte urrenari kolofoia emoteko, pregoia emotea baino etxaku falta. Eta behitu, azkenean antza egi bihurtu da. Behi esan oso ohore handia da, pregoia botatea Zornotzan. Eta hori, posik. Eta sentimendu apurtxua kontrajarria dekoguz, posik gauz, urduri gauz, kriston bertigoa emoten dago hor balkoitik berba egiteak, baina, engo dugu. Zenbat ikasle dekozuez? Gutxi gora bera 800 ikasle inguru dekoguz.